Kaixo, kaixo nere supertxikiak, zer modu zaudete, ziur botereak azten eta azten, entrenatzen eta entrenatzen. Gaurkoan supersekretu handi bati buruz arituko naiz. Gure burua engainatu dezakegu, gure adimenean ere egin dezakegu, nahi bezala, kokoteraino zaute beti berdina gertatzeaz, hemen dago berri ona. Hemen animatzen zaituztet iruzur egitea. Bai, ondo entzun duzu. Gure adimenari iruzur egingo diogu. Animatzen zea? Seguro baietz. Aurrera supertxikiak. We had a land, a Holy Spirit side. River of tomorrow, dance away their sorrows tonight. Supertxikiak lehenengo liburua nahi zuzen, hor hitz egiten dugu sekretu handi honi buruz. Gaizea jadan nahi duzun hori bizitu izateaz eta jada hemen duzula eskertua sentitzea, oso praktika boteretsua da. Gehiagotan egin beharko genuke. Gogoratzen zeate, eremu kuantikoan aukera guztiak dauden eremu horretan, ideien bufete horretan, hortik aukeratu dezakegula nahi deguna, eta bizitu jada hemen errealitatea izango balitz bezala. Izan nahi duzu pertsona horretan bilakatu behar duzu. Horrela sentitu, horrela pentsatu, eta pertsona hori izateko egoerak erakarri egingo dituzu zergatik, aruntzazoa zelako. Horretarako truko txiki bat dago. Hori praktikatzen dugu momentu jakin horretan, ahaztu egin behar dugu gure istorioa. Ama balin bazea zure seme alabez, bikote balin bauzu zure bikoteaz, lanean ari bazea zure lanaz, gaztetxoa balin bazea ikastolako rollo guztiaz, ingurunearekin ahaztu egin behar duzu zergatik, beti hartu eman berdinak egiten ditugulako, kanpokoari kasu egiten diogu eta beti horrek baldintzatzen dizkigu gure pentsamendu eta sentimenduak. Gure zentzumenak izango dira azkenak enteratzen aldaketa horri buruz. Hau da, kanpoan ikusten duguna azken emaitza da, barrutik etortzen dana. Noski, pauso hau emateko lehenik lantxo txiki bat egin behar da. Zer nahi dugun lortu edo nolakoak izan nahi dugun hori lehenago zehaztu behar dugu. Lehen esan bezala beti inguruneak baldintzatzen dizkigu pentsamendu eta sentimendua. Gogoratu alderantziz egin behar dugula. Ahaztu kanpokoaz, barrutik eraiki eta isladatuko den itxaropenez hori sentitu behar dugu. Beraz, hemen botako dizuet nire proposamena. Gauero oheratu baino lehen irudikatu ezazu zuk nahi duzun hori. Zer izan nahi duzun, nolakoa izan nahi duzun, eta konpartitu izadazu hemen behan zure bizipenak eta denborarekin nola joan diren egoera horiek bilakatzen. Demagun adibidez abeslari famatu bat izan nahi duzula edo behintzat abeslari oso on bat. Irudikatu ezazu gauero erajun baino lehen nola zauden eskenategian disfrutatzen, milaka pertsonen aurrean abesten, dana txaloka, disko eder bat ateratzen dezula, irrati guztietan entzuten dela, hori guztia gauero bizitu, sentitu, jada egia balitz bezala.
eta erakarriko dituzu egoera horiek. Ados? Baina ez sofatik, klaro, gero, nahi duzun abesti horiek praktikatuz noski. Edo zein adibide dela eta mesedez elkarbanatu izadozu hemen oso gustora irakurriko dituteta. Bai? Aurrera beti superfamilia eta supertxikiak.